Kaixo eta ongi etorri eraikinen fisika Open Course Wareko aire infiltrazioak eraikinetan gaian garatutako edukien laburpen honetara. Gai honetan zenbait helburu definitu dira. Lehenengoa, eraikinetako airetapenaz eta aire infiltrazioez hitz egiten denean erabiltzen den terminologia behar bezala definitzea izan da. Bestalde, pitzadura edo arrakala mota desberdinak definitu dira. Eta horien ezaugarriak eta horietan zehar airean nola mugitzen den adierazi dugu. Horretaz gain, gai honetan arrakaletan zehar airearen mugimendua definitzen duten ekuazioak garatu ditugu. Gainera, ikasleek itxituren iragazkortasuna neurtzeko aukera ematen duten saiakuntza metodoen oinarriak ezagutzea funtsezko helburua izan da. Metodo horiei esker, eraikin batetako infiltrazioen ondorioz izango dugun aire maila kalkula dezakegu. Azkenik, infiltrazioen ondorioz izango dugun aire maila kalkulatzeko erabiltzen diren eredu matematiko garrantzitsuenak zeintzu diren ikasi dugu, baita ere zein software erabiltzen diren. Gai honen edukiei dagokionez, lehen atalean oinarrizko kontzeptuak eta erabilitako terminologia definitu ditugu. Funtsezkoa da hau behar bezala menderatzea, ohikoa baita termino batzuen esanahia elkarren artean nahastea. Garrantzitsua da aire infiltrazioek zein eragin duten jakitea aireztapena eraginkorra izan dadin, barneko aire kalitatean, energia kontsumoan eta berotze aireztapen eta aire girotze sistemen funtzionamenduan. Bigarren atalean, pitzadura moten ezaugarriak definitu dira. Ikusi dugu pitzadurak tamainaren arabera sailkatzen direla. Handiak alde batetik eta bertan fluxua zurrunbilotsua da. Txikiak bestetik, non fluxua laminarra den. Hala ere, arrakala gehienen kasuan, ez da erraza txikiela handia den jakitea, eta bertan fluxua trantsiziokoa izaten da. Eta horregatik definitzen da fluxu ekuazioa. Jarraian, airearen mugimenduaren oinarriak definitu ditugu. Zeintzuk diren eragin handiena duten faktoreak eta hauen garrantzia erlatiboa adieraziz. Gainera, pitzadura garrantzitsuenak non aurkitzen diren ikusi dugu, eta pitzaduren distribuzioa eraikinen itxituratan zein den. Ondoren, inguratzailearen eta inguratzailearen osagaien iragazkortasuna determinatzeko erabiltzen diren saiakuntzak definitu dira. Saiakuntza horien artean, gas trazatzaileen saiakuntza, infiltrazioengatiko aire maila neurtzeko erabiltzen dena, eta aire haizagailuarena eraikinetan iragazkortasuna definitzeko erabiltzen dena ikusi ditugu. Azkenik, eraikinetan gertatzen diren infiltrazioen emaria zehazteko erabiltzen diren zona bakarreko eta zona anitzeko eredu nagusiak zehaztu dira. Ikastaro jarraitu baduzu eta alare zalantzari baduzu, jar zaitez gurekin kontaktuan eCampus plataforma erabiliz. Eskerrik asko eta laster arte.